Stop bide indarkeria elkartea izango dugu berbagai datozen minutuetan. Izan ere, badakizue azkenengo hilabeteetan hainbat ekimen aurrera atera dituztela, besteak beste adibidez argazki lehiaketa, baina gaurkoan beste arlo bati buruz arituko gara. Heziketa arloari buruz. Eta horri buruz berba egiteko telefonaren bestaldean daukagu Usue Martinez bera, Stop bide indarkeria elkarteko hezkuntzako arduraduna dugu. Kaixo, egunon Usue. Egunon, Mikel, egunon. Bueno, esan bezala, hainbat gauzetan ibili zarie, zeuen bizitza labur honetako hilabetietan urte betetxo bat edo, dakazue dagoeneko, ezta? Hori da, bai, iraian egingo dugu, bai. Eta egiten dituzuen gauzen artean, hezkuntza alorra oso garrantzitsua da, eta gainera hemen Durangon indar oso zibiltzen zari, ez? Konta iguzu pizkatxo bat, ze izaten da? Noski, bai, ez. Behitu, Durangoko udalak impulsatzen dauen Durangoko mugikortasun segururako programaren parte gara, edo programa aurrera eramaten dugu, eta, horren inguruen kolektibo ezberdinekin egiten dugu lan, besteak beste ikastetxeetan, adibidez gehu belkartearekin, 3. adineko pertsonentzat ere formakuntzak egiten dugu, da normalean baita ere haurdun dauden emakumeekin, da euren bikotekin aurren lotze sistemei buruzko formakuntzak egiten dugu. Egize da, urten COVID dela eta adibidez, haurdun dauden emakumeen formakuntzak ezin izan ditugula presentzialki egin eta emaginek eraman dituztela aurrera, Zoom saioen bidez eta guk emandako bai dosierre informatiboen bidez eta abar. Baina, ikastetxeetan adibidez topera egon gara, naiz eta izan dugun egoera, aurrera egin dugu eta posible izan dugu ikastetxeetan presentzialki egotea. Bai, galdetu nahi notxu pizkatxo bat, hori COVID-ak sortutako egoeraren inguruan, zeren esan diguzun moduan, irailean egingo duzu lehengo urtebetea tokatu zaizuen hilabete hauetan, dana pizkatxo bat, hankasgora ibili da, ez dakit zen moduzko estreinuko ikasturtia bizi izan dozuten. Egiz esan pizkat arraroa izen da, baina landu behar genituen material guztiak eta egokitu ahal izan dugu, eta, aurten adibidez saiatu gara dana ikusentzunezkoen bidez egiten, orduan euskarri guztiak izan dira digitalak, eta, izan ditugu bai materialak, baina, klaro, kontua handiz, desinfekzio lan handiak eginez, eta segurtasun neurri guztiak bermatuz, noski. Baina egiza da, azken aldian, umiek ere teknologiekin daukien erreztasun honegaz, askoz errezago izan dela digitalki edo euskarri digitalak erabiltzea, klaro. Proiekzioak eta... Ondo baderitzozu, hezkuntza zentruetan egindako ekimenei buruz ere berba egin nahiko genuke lehenik eta behin, konta iguzu, hemen Durangon zeintzuk ikastetxietan ibili zarien zein adintarterekin lan egiten dozue? Programak hartzen dau lehen hezkuntzatik DBH-ko 4. mailara arte, eta printzipioz Durangoko ikastetxe guztiek hartzen dute parte. Orduan, lehen hezkuntzako lehenengo mailatik hasita 4. DBH-era arte egoten gara eurekin. Eta saiatzen gara pixkat bide segurtasuna bermatzeko behar dituzten neurriak irakasten, ez? Bai patinetean doiezenean, bai bizikletan doiezenean, eta baita ere oinez di joaztenean, ez? Oso garrantzitsua da bai. Adin tarte jakin horietan segurazki ez da berdina txikienekin edo nagusitxoekin berba egitea edo aritzia, ez dakit zentzu horretan gai desberdinak lantzen dituzuen edo gaiak berdinak izaten direz, baina moduak desberdinak. Bai, eta gaiak oso ezberdinak izaten die, adibidez tikitzuekin hasten gara bide seinaleak ikasten, urrengo pausua arautegia zein dan ikastea da, urrengo pausua adibidez talde prezioak zer nolako eraginak egiten dizkiguten, eta adibidez nagusituekin lantzen ditugu ingurukoen influentziak, eta adibidez mugitzen garen berdin bakarrik goiezenean edo eta kuadrian goiezenean, erabaki berdinak hartzen ditugun edo ez, zer nolako
konfiantza dugun gure kuadrian, adibidez, oinezkoen pasabide baten, kasu honetan Durango ez ditugu semafororik ez, baina adibide bat jartzearren, kuadrian goiez, batean semaforo bat gorriz, baina kuadriakoek erabakitzen dute pasatzea. Zer egingo dut geratuko nazain, edo bestiok egiten da bena zuzenan egiten dut, ez? Pixkat olako dinamikak ere aztertzen ditugu, eta hoxe. Hala eta guztiz ondo esan dozu, hemen Durangon semafororik ez dekogu, baina pasabideak bai baditxugula, zebrabideak, zebrabide batian zelan portau behar gera, askotan pensatzen dugu, zebrabidea, neu daukat lehentasuna, jungo naiz eta listo, eta beti esaten diguzue, tira, agian apur bat begiratzea eta kontu apurtxo bat edukitzea gaizki ez datorkigula. No, eske baietz, eta horrez gain, behitu, lehen ezate hotzi egun umiei beti, begiratu alde bietara, eta gero, ziur zaudenean kotxerik ez datorrela, segi aurrera. Baina beste gauzatzu bat sartu dugu, eta ezate hotzi egu beti, naiz eta kotxea urrun etorri, kotxea gelditu arte ez pasatzeko. Zegaitik izango da, Mikel, aber. Hor uste dut, gidariei mesua ere, ez? Askotan gaur egungo teknologiak direla eta askok mobilari begira datoz, adibidez, besteak beste, edo navegatzaia, edo GPS-ak, eta despisteak azken urteetan piloatu garitu dira. Orduan, autobabez moduen bebai esatotzi umiei, ziurtatu zaitezie kotxie gelditzen dala. Ze baliteke astiro etortzea, baina astiro etortzea igual mobilari begira dijoalako. Orduan, hobe gelditzea, eta geldi dagoenean, orduan paso zaitez lasai eta seguru. Bai. Orokorrean, geure gaztetxoen artian, ze moduzko ez dakit... izaerak edo jarrerak aurkitu dituzue, ez dakit agian gauza batzuk ondo dakizkiten, beste batzuk zelan ikusi dituzu ez dakit, seinaleekin, edo zebrabideekin, edo bizikleta zibiltzerako orduan... Behitu, egia da, Durangoko umeek urte askotan izan dituztenez bidezkuntza saioak, arauak eta ordenantzazko puntu ezberdinak nahiko argi dituztela. Egia da, adibidez, Durangoko abiadurak, edota zenbat urtera arte ibili daitezken espaloitik, eta horrelako gauza konkretutzoak batzutan zalantzak sortzen dituztela. Baina orokorrean, egiz esan, bidezkuntza oso maila egokia daukagu gure herrian. Hori bai, teoria oso argi daukate, gero beste gauza bat eta garrantzitsuena praktikan jartzea da, ezta? Orduan, hortan gabiz lanean, da hori da gure helburua, gero praktikan ere, egoki eta seguru ibiltzea. Hasi zineten, imaginatzen dut, ikasturtearekin batera egiten hause eta noizarte ibilizarie? Bai, programa atzo bukatu zen, ekainak 15, orduan, irailean hasi eta ekainera arte ibili gara bai ikastetxeetan, bai Durangoko elkarte ezberdinekin esan dudan moduan geube eta Inurriz taldearekin bai lanean, eta gauza eta jarduera ezberdinak dinamizatzen, bai. Bale, kuriosidade hutsagatik, Inurriren kasuan adibidez, imaginatzen dut adintartiagatik nahiko berdintzu dirasela, eskoletan izaten dituzuenekin konparatuz, baina egia da beste espazio bat dala, ez dakite jarrera desberdina izaten den, atentzioa desberdina izaten den, agian taldeak txikiagoak direz. Inurriren kasuan adibidez 10-12 urte bitarteko gaztiekin egon ginen, eta jarduerak oso ezberdinak izaten dira, eta bai jolasaren bidez dinamizatzen ditugula, bai ikastetxeetan, bai elkartiekin adibidez, baina kasu honetan adibidez Inurri eskautaldearekin nagusiekin egin gendun belaunaldien arteko foro bat, non nagusiak pertsona adineko pertsonak eta gazteak bildu genituen, eta pixkat euren artean komunikatzeko espazio bat ireki genuen, ez? Modu batez izan da, eta txikitzuekin, Inurriko txikitzuekin egin genuna izan zen, jolas seguru eta jolas guneak pixkatzo bat ebaluatu. Orduan egin ginen Altzorraren bila, Durangotik, eta, Durangoko jolas gune ezberdinak ebaluatu genitun, eta, baita aprobetsatu zuten ginkana baten bitartez pertsona ezberdinei bidezkuntzari buruzko galderatzoak botatzeko eta horrela ibilizik jolasean. Egia da, adibidez, Inurriko jolasean edo Altzorraren bila horretan, gaztetzuek egin behar zizkietela
nagusiei galdera ezberdinak, ez? Kaletik hartu eta benga, lortu behar dauzue pertsona bat esaten dauena zer dan gune partekatu bat. Eta harritu zitzaigun pilo bat, helduen gana juten zienean, askotan etzekitela. Eta ume baten gana hurbildu eta segituan ez ematen zuela erantzuna da gainera ongi, ez? Orduan, gure gaztiek bidezkuntzari buruz gure nagusiak baino gehiago dakitela esan dezakegu. Nagusiak aipatzen dituzunez, nagusiak eta, adinekoak ere sektore horretan lan egiten dozue, beti izaten da askotan ez dakite, polemikan sartutako adin tarte bat, zein adinerarte gidatu behar dugun edo ez dugun, zenolako mugitzeko aukerak dituzten, ze realitate aurkitu dituzue aurten egindako ekimen hauetan? Aurten adibidez, adinekoentzat egiten dugu zen formakuntzak ezin izan ditugu presentzialki egin, egin genuen, esan dizuan bezala, egin genuen belaunaldien arteko foro bat, eta egize da ez dugula izan aurreko urtietan bezala, eurekin formakuntza zuzen bat egiteko aukera. Eta indogune izen da, bideotxo bat grabatu, aholku ezberdinekin, gero zabaltzeko eta Durangoko biztanleak ere, eduki hoiek landu alizateko, ez? Bide batez, aipatu dugu Durangoko hezkuntza zentru guztietan ibili zarietela, gutxi gora bera zenbat ikasleri emon diezue formakuntza? 2000 ikasle baino gehiago. Bai, pasada bat izan da, urten, esan dizuan moduan, lehen hezkuntza eta DBH hartu duenez, parte, itzela izen da. Kontuan izan azken finean, pasatzen garela, ordu betez, ordu eta erdiz, segun zein mailatara goiezen, Durangoko gela guztietatik. Lehen hezkuntzako lehenengo mailatik hasita, DBH-ko 4. mailara arte, orduan, pentsa, gela asko, ikasle asko, da bidezkuntza topera. Eta ikasturtian zehar, zeren izango litzateke imaginatu hartzen dugula gela konkretu bat. Gela konkretu horrek formakuntza saio bat jasotzen dau, agian 3 hilero bat, izan dute ikasturtian zehar, zenbat denbora deko zute gela bakoitzarekin egoteko? Adibidez, lehenengo da 2. mailan egoten gara ordu bete, lehen hezkuntzako lehenengo da 2. mailan ordu betez, 3. da 4. mailan ordu terdi, 5. da 6. mailan baita, adibidez 5. da 6. mailan normalean egiten diez bidegorritik ibilbideak, bizikletaz, aurten COVID dela eta klasean eman ditugu saioak, saiatu gara saio teoriko praktikoietan lantzen diezen kontzeptu eta eduki guztiak klasean lantzen, eta DBH-en bebai ordu bete egoten gara. Bizikleta aipatu diguzunez, itxegi guzu pizkatxo bat, bizikleta bidegorriari buruz, azken aldian ere badaoz beste traste hauek ere patinete modukoak ere gero eta gehiago ikusten ditugula. Ez dakite guzti horiek zelan ustartzen ditugun geure espazio aman komunetan? Adibidez, bidegorria aipatzen duzula aprobetsatuz, nik uste argi izan behar duguna dela bidegorria motorrik ez duten ibilgailuentzat dela. Ibilgailuentzat, hau da, ezin gara pasioen bidegorritik joen. Eta horrek askotan zalantzak eta liskarrak sortzen ditu, ezta? Adibidez gaztiek esaten digute helduek edo nagusiak askotan juten diezela pasioen bidegorritik eta urentzat arriskutsua dela, bestalde adibidez helduak eta nagusiak bezate oskue gaztiek askotan juten diezela espaloitik bizikletan abiadura hundian eta arriskutsua dela. Orduan nik uste oso garrantzitsua dela arauak betetzeaz gain guztion arteko errespetua, ez? Errespetua izango da oinarria. Hortik aurrera pizkanaka joengo gara gure elkarbizitza hobeten, baina bata bestiengan errespetua argi izan behar dugu eta bete behar dugu, ez? Azkeneko kontutxo batzuk, zehaztiarren, Durangoko alde zaharrian. Askotan, badudak izaten ditugu. Hemen, autoak ikusten ditugu batzuetan, bizikletak, oinezkoak, patineteak, dana ibili aldaiteke hortik, daude lehentasunak.
Bueno, lehen, Durangoko alde zaharra eskurdi bezala, adibidez, edo Landakoko bidegorria bezala, Durangoko gune partekatu bat da. Beraz, oinezkoek eta txirrindulariek baita patinatzaileak ere partekatzen duten gune bat da, eta gune partekatuetan lehentasuna beti izango da oinezkoena. Baina argi izan behar dugu guztiok partekatzen dugun gune bat dela, eta guztiok daukagula aukera hortik joeteko, bai patinetean, motorri gabeko patinetean, bai bizikletan, ezta? Orduan, gehieneko abiadura patinetean edo bizikletan ibiltzeko 10 kilometrokoa da. Bai? Baina argi izan behar dugu, adibidez aldezar batean, oinezko asko daudela. Eskurdi baten, askotan, adinekoak daude, ume txikitsuak daude, ume txikiek adibidez ez daukatu oraindikan gaitasuna jakiteko zer dangune seguru bat eta zein ez. Orduan argi izan behar dugu, badaukagula aukera joeteko, bai patinetan bai bizikletan, baina astirotxo eta kontu handiz ibili beharko garela. Normalago ikusi beharko genuke behar danian bizikletatik txirrindutik jeitsi behar garela edo gutxienez gelditu diotze. Askotan, iruditzen zaigu, ni txirrinduan noia eta zergatik gelditu behar naiz, edo zebrabide bat pasatzeko, edo ez dakiz zer, edo jendia dagoelako, baina printzipioz normala hori da egin behar duguna, edo ez? Noski baietz, bai, jende pilak eta egonez gero, gune partekatu baten, arauak dio jaitzi garzarela bizikletatik. Bai, eta lehentasuna eman behar dotzezula oinezkoei. Orduan, bai gune partekatuan eta bai esan duzun moduan oinezkoen pasabidean, oinezkoen pasabidetik ezin gara pasa bizikleta gainen. Txirrindularien pasabidea baldin badago, hau da, bidegorria justo oinezkoen pasabidea zeharkatzen baldin badu, eta zehaztuta baldin badago txirrindularien pasabidea badagoela baita, orduen bai, txirrindularien pasabidetik pasa gaitezke bizikleta gainen, baina inoiz ez oinezkoen pasabidetik. Oinezkoen pasabidea zeharkatzeko bizikletan beti jeitzi behar gara. Eta oso horre ikus daiteke jakinda bizikleta gainen goiezenean gidariak garela, ez? Orduan, oinezkoen pasabidea baldin bada, harrapaketarik ez sortzeko, hobe izango dela oinezko moduen pasatzea eta bizikletatik jeiztea. Pentsatzen den bilen usue agian, bota dizkizudan galdera edo duda hauek agian oizkoenak dirazela, edo baldao beste galderarik beti egiten dizutena. Bai, normalean hoiek izeten die, ez? Bai, printzipioz hoiek izeten die. Ero azken aldian patinete elektrikoak borborrean ditugu, eta arauak aldatzen juten dira, baina printzipioz momentu honetan zoik errepidetik joan daitezke, baina, klaro, badaude ere ume txikiak patinete elektrikoak erabiltzen dituztenak, eta argi izan behar dugu, bagian eurek badituztela beste modu batzuk seguru ibiltzeko, ez? Eta, igual 10 urteko ume baten, batek patinete elektrikoan joetea, ez dala bat ere seguroa. Eta hau izango dela motorri gabeko patinete baten jutea edo bizikletan jutea, ez? Baina bai, argi dago, zalantzak ondino sortzen diezela. Abiadurak bai, Durangon bizikletan eta patinetean ibiltzeko abiadurak, adibidez, pasabideetan, gehieneko abiadura 5 kilometrokoa da. Gune partekatuetan 10koa eta bidegorritik zehar ibiltzeko gehieneko abiadura 15koa. Eta abiadurak ere zalantzak sortzen dituzte, askotan, ez? Orduan, claro, arauak ez baldin baditugu ezagutzen, edo arauak esaten duen ez baldin badakigu nola beteko dugu edo nola errespetatuko dugu araua, ez? Argi da. Azkenengo bat, usue, ikasturte hausia amaitu dozue, asmoa litzateke berriro irailean martxan jartzia, edo? Bai, printzipioz irailean jarraituko dugu, bai ikastetxeetan, bai esandako kolektibo ezberdinekin lanean, eta ea datorren urtean ere egoera hobetzen dijoan, eta daukagun aukera, behintzat aurten presentzialki landu ez ditugun formakuntza ezberdinak, naiz eta beste era batera landu ditugun, berriro presentzialki lantzeko, eta bai adinekoekin, bai aurten dauden emakumiekin, eta zuzenean egoteko. Baia, posible den Usue Martinez Stop Bide Indarkeria elkarteko hezkuntzako arduraduna. Mila esker gurekin izatearren, ondo segit, aurrengora arte. Zuri, Mikel, mila esker.